Iepa ikasleo, gogoratu DBH bigarren mailan gaudela lehenengo unitatean, zoriona neurrian da ona. Bideo honetan, bigarren puntua azalduko da, batez ere, hiru azpiatalekin. Bat, berraketak, zer diren eta bar, bi, eragitak berraketekin, lehentasun arauak erabilita, eta hirugarrena, erroketak ulertuko dira berraketen alderantzizko eragitarez. Helburua, berraketa eta biderketa eragiten arteko eraldaketak egiten ikastea, eta baita, berrakete zuteko eragitak egiten eta lehentasun arauak aplikatzen ikastea. Guazen, berraketara. Zer da berraketa bat? Berraketa bata, eragita matematiko bat. Eta zertarako balio du? Errepikatzeak ekiditzeko. Biderkaketaren errepikatzeak ekiditzeko. Adibidez, bi berlau. Nik, eragita batean, bi, bider bi, badut, nik hau laburtu dezaket, bi berlau, jarriz. Eta, argi eki bar dugu, zer dan zer. Kasunetan, bi hau, izango da, gure berrakizuna. Eta lau, izango da berretzailea. Hau da, biderketan, zenbaki hori zenbat aldiz errepikatzen dan, izango da berretzailea. Eta maitza, berretura. Eta hemen oso garrantzitsua izango da, argi geratzea, zein dan berreketa, zein dan berrekizuna, eta gero berretzailea nahiko argi ikusten da. Kasu honetan, bi berbi honetan, gure berrekizuna bi da, eta berretzailea bi, argi. Baina kontuz, minus bi berbi honetan, bi da berrekizuna, eta bi berretzailea. Minus hori, kanpoan geratzen da. Kontrara parentesia gertzen bada, hemen bai, hemen da minus bi berbi, eta berrekizuna izango da, minus bi. Hortaz, hemen, laburtzen ari garena, edo ekiditzen ari garen biderkeketa, izango da minus bi bider minus bi. Emaitza, plus lau. Eta kasu honetan, ekiditzen ari garen biderketa izango da bi berbi. Orduan kontuz. Orokorrean, proprietate batzuk daude, eta hemen argi geratzen da, zelan aplikatu behar dugun hau. Berrekizuna, zenbaki positiboa da, beti izango da emaitza positibo. Hor ez dago dudarik. Azkenean beti egiten dugu, plus, bider, plus, bider, plus, bider, plus. Emaitza plus. Kontrara, berrekizuna, zenbaki negatiboa da, hemen bi aukera egongo dira. Bi aukera. Eta izango da berretzailearen arabera. Berretzailea bakoitia bada, emaitza negatiboa. Berretzailea bikoitia bada, emaitza positiboa. Kontuan hartu hemen, adibidez. Hiru badaude, hiru bada, azkenean, zeinuak begiratuz, minus bider minus, plus bider minus, minus. Hau da, bakoitia izateak azkenean, zene dago beti, emongo da duela emaitza negatibo. Eta bikoitearen kasuan kontrakoa. Beti positiboa. Beti egiten dugu azkenengo pausuan, minus bider minus. Hortaz emaitza positibo. Hortik ze ondorio ateratzen dugu? Berrakizun negatiboen berreketak egiteko, ezinbestekoa dela parentesiak erabiltzea. Nik hau ikusten badut, zuzenean nire berrakizuna positibo izango da. Eta emaitza, negatiboa. Zenbaki zeinunek markatzen du, azkenean emaitza. Kontrara, gure berrekizuna negatiboa da, hemen minus bi berlau egingo dugu, eta bikoitean denez, positiboa. Eragitak berraketekin. Non sartzen dire berraketak lehentasun arauetan? Hasieran. Potxu bat, errepasatuz, oratu, txuleta. Lehenengo eta bain egingo dire berraketak. Berraketaren emaitza idatzen du. Eta kontuz, zeinukin. Gero, parentesiak laburtu edo kendu egiten dira. Eta barruko eragietan, lehentasun arauak aplikatu behar dire baita. Gero, biderketak zatiketa egiten dira. Tamen gogoratu, plus bider plus egitean edo minus bider minus egitean, emaitza beti positibo. Eta plus bider minus edo eta minus bider plus egitean, emaitza beti negatibo. Behin biderketa zatiketa guztiak egin da, pasatzen gara batuketa eta kengetara. Tamen, betiko kontua. Zeinuak berdina badira, plus plus edo minus minus, zeinu hori jartzen dugu, eta biak gehitu. Bi zenbakiak gehitu. Zeinuak desberdinak direla, plus eta minus edo eta minus eta plus, zenbaki handienaren zeinua, eta gero bi zenbakien arteko diferentzia. Guazen adibidetara.
hemen adibide bat izango dugu. Lehenengo tain, berreketak. 3 bider bi, bederatzi. Eta 5 bider bi, 25. Aurretik plus, plus 25, aurretik minus, minus bederatzi. Zuzenean. Gero, parentesiak. Hemen parentesi bakarra dugu, 5-en 3, emaitza 2. Hortaz, egin dugu. Hemen egongo inenteke. Orain, biderketak eta zatiketak. Hemen biderketa bat dugu, bederatzi bider lau, 36. Eta hemen beste biderketa bat, 3 bider bi, 6. Minus bider plus, minus 36 izango zen. Plus bider plus, 3 bider bi, 6 plus 6. Minus 36, gehi 6, gehi 25. Eta bukatzeko, batuketak eta genketak. Hemen minus 26 gehi 6, zeinu desberdinak, hortaz, handinan zainua, minus eta diferentzia, 30. Minus 30 gehi 25. Barriro ere, handinan zainua, minus eta diferentzia, 5. Emaitza izango netzateke, minus 5. Bigarren adibide honetan, hau izango dugu, hortaz, lehenengo eta behin, egingo duguna izango dire, berreketan emaitza jarri. Hemen, minus 3 ber 2 izango dugu, eta hemen minus 2 ber 3. Minus 3 ber 2, berrekizuna negatibo, bikoitia. Minus 3 bider minus 3 da, plus bederatzi. Orduan izango genuke, plus bederatzi bider minus lau. Gehi bi, bider, eta hemen, minus 2 ber 3. Kasunetan, minus 2 ber 3 egitean, bakoitia danez, emaitza negatibo. Minus 8. Ona pasako goinake. Orain, beraketak egin da, parentesiak. Hemen, parentesi bat dugu, digia da, hemen, eta hemen ere, eta bueno, horrek laburtuta daude, orduan, gero biderketa egitean kenduko dira, beste hau kentzeko, lehenengo eta lehentasun arabak, 2 bider 3, 6, ken bi, minus 6, ken bi, minus 8, minus 8, gehi 6, minus 1. Hortaz, ona pasa gara. Eta bukatzeko, biderketak esatiketak egin behar dira. Bederatzi, bider minus lau, 36. Plus bider minus, minus 36. Hemen, bi bider bat, bi plus bider minus, minus. Eta hemen, bat dago, bat bider sortzi, sortzi, plus bider minus, minus 36, minus bi, minus sortzi. Dana tinenez negatiboak, zein hori, eta dana gehitu, 36 gehi bi, 38, gehi sortzi, berreta 6. Emaitza, minus berreta 6.